Jojo, beraz, hiriburua aurkezten alduzu eta bi hitzez? Bi hitzez, niz Jojo Goienetx, hemen Lekumerri herri untan sortia, mendian, eta gisa laborari izana, ne denboran, bizi hortarek egina dut, orai bat ditut gazteak eta segida artea dutenak, laborari eta hazle, eta ni hau, zumeitu urte honetan, niz herriko otzapez, eta eguna Garaziko mendi elkargoaren buru azken bozkak arte. Eta prezeski Garaziko sindikata hortan zer egiten zen eta zer egiten da bereziki? Labur-laburra hori dira mendilurrak duela aspaldi, biziki aspaldi ez batzuk egiten duten bezala Louis Philippez geroztik, baina lehenago jendek elgarrekin kudeatzen zuztenak. Eta denenak konsideratuz. Erna ebaita garaztak bakotxak baditira derechoak mendian. Gero hori guziak heinbat aldatu dira eta oraiko herri eta sisteman sartu behar izan. Beraz, Garaziko hogoi herriek partekatzen dituzte 17.000 hektara lur, hetan bat dira 6.000 hektara uian, pago gehienenik, lehenago jite eta emaintza edarra maiten zuten oiana, baina orai maruluski presioak eta bizikeak aldira, eta hartaik ez da jiterik. Eta gainerateko lorrean, bat dira Garazin, 55.000 ardi, 4.000 bat behi, eta 5.600 behor, eta hogeiten bat dira 300 eta 30 bat laborari eta hartzain bortukatzen dituztenak ardiak. Eta mendi elkargoak du ere horren kudeatzea kargu, nahi baita kanpoaren eta atxikitzia bide, gur, egitura guziak, etxola eta hori guzien antolatzea, eta ere beste oraiko pak eta horitan jenden laguntzea, diru laguntzen ukaiteko, beren egituren ondatzeko, eta horren guzien kudeatzea da. Eta hori egiten duzi eta tokiko hartzainekin? Bai. Herri bakotzian bada ordezkari bat, eta ordezkari horiek egiten dute kontseilu bat, herritako kontseilu bat bezala. Zoinek hartzen dute kudeatzearen deliberuak eta orientazioneak edo helburuak eta biztan da helburu aipatzen dugunaz geroz, importantena dela helburua atxikitzea eta laguntzea, atxikitzea, egin ahala eta gehiago kabala eta kabalarekin dendea gaineko herri jotan. Sindikata horren buru egon zirelarik, zoin izan dira egitasmo proiektu zuretzat importanteenak, eramanak izan direnak? Badira handiak eta txipiak, benan, eranen dut, puskat sindikatak edo mendi elkargo horiek lehenago ibarka edo baieka ziren, hemen bada Garazikoan gira, gero bada hortzi Ortibarre, eta Jubero eta Baigorrekoa. Puskat bakotxak bere gain gabiltzan, sobera ezagutu gabeta hori guziak, azken 30 urteotan biziki kamiatu bidira, guaun honetan ikusiz zer lanjerak ditugun, zer... Zoin dira? Lanjerak zoin dira? Lanjerak dira, laborantza eta hartzain goren ahultzia, jendea joan da irida, hau gutiago dugu, baldintzak aldatu dira, eta bat dira Frantzian eta Europan eta nunai da urruinuan gabe eskualdeak osoak justu direnak, eskolegia bezain ederrak zirenak, eta emankorrak ere, baina historia delagatik eta hainitza jasoen politiko, ekonomiko eta ez dakitzer, justu direnak eta justuz geroz herritako bizia galdu dena, ez da gehiago egitura publikorik, eta justearekin denak indira, eta laborantzialujak zikindu dira, mendiak zikindu dira, turismoaren zatez dauna, subia sartzen delarik lan jahandia da, eta hemen suertiak emanik eta guau girela medio ere zen eskoldunak, ez dakinik ez eskolduna delakoz, baina du emaiten erakusten du biziko hortasun bat
usaiezkan pokoa, gehiten da, ez da espantoka hartzia bena, eta egeran, urainokoan. Ez du horrek egin nahi, gu eskaldunak girelakotz, denak erraituko ditugula. Laborantza, mendi munduan, mailan zenako da zailago laborantza eda maitea? Mailan. Zailago da, lana, egun utzitako lana da zailago. Hala, isutik egoiteko bedeko nekeago da patarrian ordokia baitu. Eta emaitza beraren ukaiteko lan gehiago gustatzen da. Lana gustatzen da gorputz indarrez, eta ere egituraz, eta tresna bereziak behar dira besoak, eta besorik ez bada aski berriz tresnaren pagatzeko behar da dirua, eta behar da beraz gehiago esne edo gehiago haragi egin, eta baldintzak nekeago dira mendiko laborantzian, biztan da. Aipatzen alduzu bihitzez, ergarai mailan eramaiten den talde desmartza hori? Denak elgarri datxikola, elgarri lotua dira hori guzenk ergarain, bakira bosasei herritipi, elgarren ondondoan, lehen danik biziki biztanle gutiago dutenak, hemen dira egun urte, bi edo hirutan gehiago biztanle bazen. Eta ere, bakoitzak bere xokoinoan erdilo ez ginduela gauza honarik egitena, egin dugu, behar dugu elgarretaratu, eta montatu gindien elgarte bat, ergarai bizi izena duena. Zoinen helburua zen, lehen bizikorik guaunburiaren jatzaharaztia, guaunburiaren ezagutaraztia, auzoen artean, lagunen artean, eta kusteko elgarrekin, bakarrik baino hobekio, badakizu, elgarrekin bakarrik fiteago edo lasterreko joaneniz, baina lagunekin erreposkiago baina urgunago. Bon, hemen ere egia da, eta elkartu ginen dira dotzena bat urte, egiteko ez bakarrik feira eder bat, baina bat dira beste kirola, kultura, ondare abarrak, eta... Horietan ze sortu da? Barkatu? Horietan arte sartutu da egitura frango, egoitarik bat da sugarai, ez hemen ikusten ginduen maginduela sugaia, edo egurra, edo oiana, edo zura, edo nahi, eta ibiliak ez zirenak, edo gaizki, edo ahantziak zirenak, eta hasi gira, pentsaketa, lehenak gure historian izan zen mendiben segeria handi bat, eta sortu dugu kooperatifa bat, deusetarik, ez nahi baita esker gutxik ginen, eta sakerak ere bai, gogoa baginduen, eta bat dira orai bi enplegu, eta untsa joanez emendatuko da, ezen azkartu behar du enpresak, eta fornitzen dugu zu gaia plaketa gisa garazin dunianen diren den berugailu egoarekin korri diren berugailu entzat, pizina eta eskola eta horintzat, eta xaharretxe eta horintzat, eta fornitzen dugu ere, zu gaia egoa, fornego eta sopazterka horintzat. Hori da, ergarai tarrek elgarrekin mai ingurian pentsaketa eta solastatuz, ez da espantuik, baina hor da. Eta agian azkartuko den gauza bat. Elkarte dinamika bat sortu duzie? Elgarai bizi? Hori da, dinamika bat entxeatzean, eta ere bakotxa bere buriari konfientzaren emaitea. Ezen, pentsatzen baduzu, hemen ez duzula deus egiten eta ez dila balio entxeatzea, azkenaren beltzada. Agertzen dena, zure diskurtsuan, da duzula esperantza, geroari begira, hemen gauzak hobetzen aldirela. Hobetzen al. Lehenik behar dugu atxiki egin huri, eta nik sinesten dut. Azkar, zen, baditugu sinesteko arrazoin zer nahi. Hemen egiten ditu, emizikorik bada jendia entxeatzen dena. Eta gero ekonomiko kita, posible da, artezagoak eta denak, hemen ongiko dira laborantza mailan, kalitatezko gauzak ez laborantza industrialian edo kantitatea eginez, hartan ez du balio, ez da guretzatua. Kalitatea eginez, bada merkatea, bada jendeak badugu itxura on bat, bada erran, hora da, orokorki eskolagian, bazterrak ederrak, eta nik errepikatzen dutena ez da berantegi, hemen ordu da, ez da behin gustu eta berriz betetzen ahalko, hori iztutzin ezten, mendiak emana zituen zuzten gure arbasuek hemen erro egiten eta bizi molduen muntatzen, eta
ez da hori, hola, zerratu ondoan berriz idokitzen alko mendiak eta denak. Eta hemen baditugu zerbitzu guziak, pentsatu egitura, estruktura guziak baditugu, laguntza, muta guziak baditugu, ordean guri da lemezikorik sinestia, eta entzatzea. Zerbitzuak aipatzen duzularik, zoinik pentsatzen duzu bereziki? Denak. Nik laborantzia izanez, gehienenik laborantzia duduna badira eskolak, badira kooperatifak, badira marexalak, badira behar ditugun, badira mekanika hauzteiak. Denak, soiten bat da, muguntxago, argi esan, edo biharnon, edo hamitxena fakoan berian, justuz goz guztiatira. Eta laborariatek traktoraren argainatzeko behar ditugu 50 kilometra egin, edo gehiago. Argeja aipatzen duzu, Bai. PNR horren desmartxaren hastapenean izan zeneztean ikusteat Bai. mendi mailan den beste park regional bat. Aipatzen hau duzu, bi hitzez eta esperientzia hori Argejen zer izan den eta Delikatu da, ezen historia behar da jakin. Argezak badu bere historia berezia, nik ez nakiena eta jakin dutana. Beste arazo batzuen gatik, Argezan, 19. mendian, eta 18. eta 19. badira istripu handiak izanak, goxete, nolaten da hori, eritasun handiak, eta idorteak, eta subiak, eta istripu handiak batira izanak, eta jendea jadanik hemen aize lehenako, hemen Ameriketarat eta joan da biziki jende, baina han justu zuten lekiak, ezin bizia eta miseria zelako eta goxetia. Eta lehenago hasia zen Argeza zerratzen, nahi baita lehenago laborantza eta kabalak ziren lekiak jendeik ez izanez, sasek hartu ditiela. Mendik askoraino, egin azien jarruzuz, lehenago bapentze eta alor eta jende bizi izan zen, eta horitan denetan, sasia eta oiana sartia da. Oiana sartia da, kasik behereko erdiko etxetaraino, kasik edo ahut. Kasik eta eginen dutezen baitu, baina lehiotik sartu hartio oiana sartia da. Eta lako jenderik gehiago. Noiz sortu da beren PNR-a? Hango PNR-a bat goi bat urte edo gehiago sortia dela. Egan nahi du, bere baitzak zoin izan dira, behaz PNR horren emaitzak zoin dira. Emaitzak enuzke judiatzen elementik nekez ezen ez dira hemengo problematika berak. Han historia abantzatia dago da. Ordean, han da arrangura garbitzia, herri ingurien garbitzia alderantziz. Garbitzia nahi baita 100 metra inguru, sasu eta arbolen kentzia, aire puskat eta berde puskat emaiteko. Guk ez ditu tapateak. Hartako du hemen. Ordu deno entzeatu behar. Onda ikustia bestetan ze pasatzen den, eta hemen dutan errespetu guziarekin iten dutena, ez dute berriz pizaratziko mendiko laborantza zena, ez dut sinesten, ez da posible. Goaizten arten hona, mendiak eman zituen kantatzen, eta orai ez da magiarik. Hemen, PNR-arekin beste tresna baturen artean, da ez berriz idokitzia, mantentzia, atxikitzia orai den horreka hori, eta albata gobetzia, biztan da. Zer ikusten duzuzuk eta egitasmo ardatzen nagusiak PNR-iri begira? Astapenean zidezte orainik, Bai. Nahita ez gogoeteak sek dituzue, zure burua, lehenik, pentsaketa izan ginen, herri elkargoak, mendi elkargoak elgarren artean, eta oizten egin dutan bezala, gero garapen kontseiluak ere elkargoa bertsua egin zuen, behartela idatzi inoxart, erren nahi baita jakin norat nahi dugu, heldu edo noat buruz, gure eskualdehok eta gure mendiak. Eta hori ikusi elgarrekin ez bakarrik, hartzain guain ikus moldetik, denak denena dira eta besteke behar dute beharra. Eta beraz, kontseilu bila ibilikida, eskuin eta ezker, eta iduritu zauku beste egitura baturen artean, PNR zela hobekienik hemen kokatzen altzena. Eta zer da PNR, ez da uste ukan behar, usten dut debalde eta nazionalak irako debate hori. Hori, balin ba, alaiz despeituko da, noizbait biztatik, ezen ez dute, deus ikusteko hori. Eta ikusteko dutenak, erten dutenak, ez dakite. Hori erten dut. PNR da, hemen,
Ipar eskolegian, boaztean aztenean, onbeste egitura bat dugu. Onbeste elkarte bat dira. Ez dira denak elgarren berrien jakinean. Izan zen lider operazioa. Eta lider hortan ohartu gira. Mai beraren ingurian, jartzen ginen ez bakarrik laborari, baina bai ingurumenaz arduratzen direnak, bai ekonomiaz arduratzen diren batzu, bai kulturaz arduratzen diren batzu, eta iten duzu, nik horrekin ze ikusteko. Ez dakik dauzer, solastatzeekin ohartzen gira, helburu berak baditugula, edo arrengura berak, eta ez bada bide guztia, parte bat hasteko elgarrekin egiten aldura. Eta hori biziki aberazgarria izan da, liderren lan molde hori. Guaun esperientzia okanez, bai mendi elkargoekin eta bai herri elkargoekin eta beste elkarge sindikat eta elkargoa guztietan ibiliz, ohartu gira, mintzuniz gira, puskat, hautetxi eta aditu ondana batek, bazela behar handia egitura horrek guztiak elgarri komunikatzeko eta lotura egiteko. Eta PNR-ek hori du emaiten. PNR ez da, nola erran, ez da egitura berri bat edo inokus, nubel okus egiten dute bai, ez dakit eskoraz nola behotan erran hori, ez da egia. Han diren estrukturak ditu elgarretatzen eta estekatzen. Zer egitura mota bilduko ditu? Bilduko ditu, mendi elkargo. Lehenik behar da idatzi la xart. Eta hortan hori izanen da, hementikarat hori. Eta hortan pasuak izanen gira, biztanle guztiak erteko maneran, hautetxeak, publikoak, pribatuak, eta xarta hori da, orientabide bat, nora nahi ginduken hendu. Eta gero, objektif edo hortan dena, helburu. Eta gero hori finkatuz giozko honartian, hori hortan behar du adostasun handia bildu, bestinez ez du binen. Erdizkak editzen behar gira, ez du balio, behar du adostasun maioria handia behar. Helburu horiek izaren dira laborantxari begira, turismoari begira, ingurumenari begira. PNR da gune bat, alegiak hola maiten du gune bat, edo eskolde bat, edo herrialde bat, bat dituena bere berezitasunak, badak ikusten diren, eta arriskoan dena, mendi alderdia gehienenik, arriskoan dena bere biztanleak galtzeko, herriak ahultzeko, eta ere moak zikintzeko, eta arrisko hortan dena. Eta beraz, legeak permititzen du, elgar adosten bagira, aktore guztiak, publikoak, pribatuak, mendiel adosten bagira, laguntzak ukanen ditugu. Pribatuetan, izaiten aldira laborariak, baina ere artisauak. Baitare. Izanen dira, bada. Ere morietan bizi diren denen arteko... Horai arte ekarri dute proiektu hori mendi elkargoek. Eta horai eskola elkargoek ekarriko du gehienenik. Baina barne izanen dira gizarteko arritzale mota guziak, nola erran. Euskal elkargo berri horrek, jainik eta bilgune papel hori badu, nonbait? Bai. Beaz, Euskal elkargo berri horrek ez du nunbait ahultzen, bilgune horren sede hori? Eskola elkargoa izanen da patxo horretarik bat. Eta hori argi da, orainokon denen artean, ez du enegurik, ez arriskurik beretzeko edo ez da. Gero guri dakio, guri izanen da, gobernantza mota hori nahi dugun bezala ezartzea eta urtea nahi izginduken bat hori. Orainoko behar da konfientzia, behar da. Nik ez dut doi bat konfientzia aztutan, ez du balio, hasnadien ere solasian, doi bat beden behar da elgarretan ukan. Adostuz gioz zer nahi duen da garapen tresna bat. Garapen tresna bat, development. Garapen, eta hemen orozkorki, mendi herriak ditugunaz gain, eunta hameka herri, da mendiko laborantxaren garapen tresna bat. Hori argi eta garbi da. Hori da helburu printzipala. Horren egiteko, denak maien ingoren jarriko bera. PNR-ak ukanen ditu guk emaiten dazkogun misioak, edo helburuak. Beraz, oraino, suintxuna ez dakigu zemanen dakogun. Hori behar da, adosetan ez du estadoak imposatuko. Ez da posible, ez da hala PNR-ak. PNR-ak du PNR-ak doa nahi duen izan. Hori jendek behar dute behin
Lider programa horrek bazuen esede hori, eskatere, Bai. lider programa horrek. Bazuen Bai, hori hain lider zizera. programak emaiten zuen lekuko aktoreari juiatzeko edo laguntzeko gehiago zomaitzu, bestek beno, elgarren artean emaiten zuen parte hartzeko ahal hori eta indar hori. Beraz hortatik ere abiatuko zirezte, espeditzia hortatik baduzi janik usai hori. Euskal lideren eta gobernantza muta hortarik, bai, txempli hartuz. Ados. Laborari bezala, badira janik hemen gehien bat laborantza tipi bada, kalitateari premia emaiten duena. AOP hainiz badira janik, AOP horiek nola baloratuak izaten dira PNR hori esker. Janik badute beren lana, beren label berizia promozionatzeko. Heltzen magira bururat, zen ez dakigu. Hori egenen dugu, 5-6 urteren buruan, nola heldu giren eta maioria mundian, ez bakira heltzen, maioria honen ez da eginen. Ez da impulsaturi deus izanen. PNR-ak baditu baldintzak ere, eta biztan da label bat bezala emaiten du. PNR-a ezagutua den herrialde bat, onu da handiren AUP eta horien guzintzat. Eitzina, beste label bat, beste indar bat, beste nortasun bat gehiago emaiten du PNR-ak. Badakigu PNR-aren barnean, ez dela bakarrik interes pribatu batuntzatinak, nola egina den, nola PNR baten barnetik ateatzen dena, lekuko aktore guztien artean erabakiak direla eta helburuak. Guri badakigu. Beste gizan ez da martxatzena PNR bat. Edo abiatu eta geldituko da, edo hilen da, txempliak guti dira, txempliak orokoki martxatzen dira. PNR label berizi hori, Frantzia mailan ezagutua da, gana baita publiko berri bat ekarraraziko dugu label hori esker. Bai. Gero, ez da helburua, ez da ere, lo turismo de baz, ez da jendia metaka ekarraztia, da jendiari garantitzia, segurtatzea, kalitate bat atzemanen duela. Ez bakarrik gaznan, baina bizin molde orokorrian PNR batean. Pentsa daiteke label hortaz interesatuak den jendiak dutela espiritu hori janik gogoan, bait kalitatea, ingurumenaren zainketa. Eta egen egiteko, kanpotik, hortxe Frantzia beheretik guri egiten dutenek, edo arduratzen direnek, ez den daukute benaziek, badituzie, jada, espiritua baduzie, egitura zer nahi badutuzie denak PNR on baten egiteko. Batira hainitz biziki gibelagorik egin direnak. Eta hemen, eta ordean, behar dira entzun hori guziak, eta sinitzi. Bazo diote ere, diru iturri berri bat zaitekela, bereziki Akitaniari begira. Bai, diru iturri izaiten da, importanta. Nola esan hori, diru iturri izanen da, heltzen bagira elgarrekin proiektu azkarren egiterat. Diru iturriak inposatzen du diskuta, sorazta gaiten biziki eta elgaiten maioria mundian. Ezagira komatzen ez du dirurik ukan. Eta proiektuak egiten bat ditu, horretan da, nahi maiten dauku suertia, BNR batek, gero guauk ikusi hartzen dugun edo ez. Baina nahi maiten dauku suertia xantza eganazake garaztarez. Eta erakusten bat dugu helburu azkar batzutan akomodatzen girela elgarrekin hateltzeko, ordean diru laguntza, importantak. Diru laguntza heldu dira lehenizikoek, beharko du gaurek ere ezagri, unen beste biztanle bakoitz. Eta gero dira departamentotik, herrialdetik, estatutik eta Europatik ere. Gehienenik estatutik diru laguntza. Ez da diru laguntza, bat turtez erortzen eta nahi geniat zerutik. Bat dira baldintza handiak. Diru laguntza izaiten alda. Euro bat guk ezartzen bat dugu inbertitzen, heltzena ahal gira, bederatzi euro biltzerat kanpotik. Hortara ino heltzen ahal da. Hori ez dut hori saltzeko egiten, baina guri da gero eta proiektuak horrekatuak ukaitea. Beraz, Europak onartzen du, PNR hori onartua da Europa mailan. Aipatzen duzu estatua, batzuk diote duela, Akitaniak duela
desmartza hori gehien bat sustatzen. Herrialdeak, bai. Park nazional, park naturel regional hori deitua delako ere. Bestale izan daiteke ere diru iturriak, PNR horrek zinez badu erakunde publiko horietan badu onarpen berezi bat. Sinezgarritasun bat. Zuk hemen garaziko mundua ongi izautzen duzu, zure ustez egitasmo hori izanen da bateratzaile? Bai. Nik garbiki, eniz deusaren saltzen ari, nik sinezten dut azkar. Sinezten dut, ez dut mirakulio bat dela, tresna bat da. Eta tresna bat da egokia hemengo, ikusiz orokorki, normal da, eta izan diten desadostasunak, mesfidantza normal da. Eta desadostasunak behar dira, desadostasunak bat direlarik, diskutuituko gira, mahi gainean ezarriko dira, eta ikusiko dugu nola akomoda hori guziak, normal da. Nik uste dut orokorki, ezagutuz orokorki hemen gaindiko girua, guaurek ez dakigu, baina jendarteak ez daki hono untsatzen gauza berri baita, nik sinezten dut, ahal dela, eta ikusiko duzuen metik zen dokteren buruan, ikusiz orokorki hemengo girua, eginen da tresna hori eta tresna edagaiz aterako da. Zen baita hemen, bada, oiztean erten ginduen indar berezi bat, animatzen duen berezi bat, sektore guzietan. Sektore ez bakarrik laborantzian, sektore guzietan. Baina, beldur direnak, PNR bat dela zuklos, erten demezela erderaza, eta ingurumenaz arduratzen dutenek kudeatuko horik, tonpatzen dira, ez da hartako ina, ez da hurra. PNR-ean denek behartuko parte hartu eta garapen ekonomiko tresna bat da. Hemendik deliko da. Basen Nafarroan bereziki sail agroalimentarioa indartuz joan da, azken 10 urteotan. Beraz, horako dezamatxa batek adibidez emaiten leko du laguntza bat? Bai. Ulertzeko ez girela ingurumenean baizik, Pero ingurumena ez da alge izan behar, ez da gorde behar. Ingurumena behar dugu arduratu. Eta laborariek ere, biztan da bai ez, ari gira emeki, kontzientzia hartzen, orden ez da aski hartzea, ez duguk eginain eta klimain aldaketak eta beherikola, bakotxek behar da ikusi, guk ere hemen zer egiten aldugu. Zein dira hemengo kezkak ingurumenari begira, beriziki garazi alde esuko duntana? Erran da osot, kezkak dira hazkuntza eta laborari kopurua apaltzen bada, eta ari da apaltzen, eta manuruski bat ditugu bai hemen gaineko herritan eta babe herrian etxalde frango segidari gabe direnak, hori da gure kezka handiena da etxaldeak handituko dira, gelditzen direnak, eta ez dute denak egiten ahalko, patajak eta gibelera uzten bat dira, zikinduko dira, eta jendea txipitzen bada herrietan laborariek pizu gutiago ukanen dute herriko konseiluetan eta egitura guzietan, behar dira hori guziak erran, eta nahi bat ditugu giderrak atxiki ere behar du laborantziak hemen atxiki. Gure ahangura handiena da, bederen giren hein hori zigurtatu, eta gazteeri eman konfiantza. Hortan bat dugu aulezia handia. Laborantziatik eta beste ofizio artesano eta horitarik, hori guziak nola erran zapaldok izan diren ofizio batu dira, erakas etxetan eta denetan, eta kasika alge izan da belaunaldi bat laborari izela erraiteko edo laboratzeak zigitzeko, kasu, guai menturaz jogak edo dira, hiriko biziak diten pozoinak eta gainateko. Eta hemen, suertek emanek, klima bat dugu biziki una, guaizten berriz gauzak erten ditut, ekonomikoki nik erraiten dut ahal dela. Enez nire hogoi urtetan horai, Ezen, ekonomi arazoa emana da laborantzain ahultze hortan. Nik ez dela, ez da bakarrik hori. Da, ofizio batzu desvalorizatuak izan direnak. Kasu, hortan bada min handia.
Eta nola erakutsi gure gazteak ekonomikoki ahalduk bizitzen, eta bizi giroa, bizi ambientia edo ingurumena magnifikoa duk. Eta egia, zenako dugu lako arrakasta beretik. Ordean, eskutan dugun altxorra behar dugu entziatu atxikitzeat, beti gauza beratzen dugira, ordu da oraino. Etxaldeen transmisioa hemen, nola da? Ordean, gaizkiak hori konparatuz, edera da. Oberik ez da, baina jale nekezia hundian da, etxaldeen transmisioa. Frantziari konparatzen baduzu, edo beste Ibar edo eskolde harturik konparatuz, eskol Pirineo Atlantiketan da uberenetarik bat, Frantzian, eta Pirineo Atlantiketan eskolegian da kopuru ondina. Bon, hori untza, hobe, ez da horien erran eta fini. Hemen ere baditugu hainiz etxalde segidarik gabe. Eta familiako segidarik ez bada, nahi ginuke bultzatu, nahiz badakitzuiet delikatua dela, laborari familietarik ateratzen ez direnak badira, nahi luketena plantatu, behar dira lagundu. Ostean, epatzen zinuen, Baserri mundu untan hainbat ofizio desbaloratuak izan direla. Gaur sartuak gira ispirituetan, peskat ingurumen, aro berri hortan. Zuk espero duzu eta mundu hori, Baserri mundu hori, begi berri batekin ikusia izan dela geroari begira, eta desbaloraziotik pasatuko girela beste balorazio bat eginez edo ala? Ezen, guk suertia dugu, eta ez da espantia hola da, suertia dugu gure hemengo laborantza mota, ez dela urgunegi joana intensifikazioan, industrializazioan eta hortxe behiti dena. Hemengo laborantza mota, badakit, guk ez dugula biziki pozoi biltzen eta gainerateko. Ordean, sekula baino gehiago, eta hortan nire laborantza gambara eta espiritu hortan ari, suertia dugu, ez du, ene autoren abiliziak egin hori, hola da, orokorki, suertia dugu ez girela sobera urgun joanak intensifikazio hortan. Eta, erraiten duen bezala laborantza iragunkor bat, mendiak eta ibiliz dugun klimarekin, dugun eta laguntza guzikin eta kalitatezko gauzak eginez, ahaldela bizitzen, ekonomikoki ahalda bizitzen. Niko idiot. Lanien ariz, hunekin eta horrekin, alda bizitzen. Eta suertia dugu, nik guai alderantziz biologikoa laborantzian edo harteko edo, hemen nahi dienak itzuli ono ahaldu erriski. Hori sartzen da osoki klima aldaketa eta sozietate aldaketa sortzen dituen kezkan. Dira ogoita bat urte, hemengo laborantza ikusten zen eta gibelatua bezala, gara jartako modeloarekin. Gaur kasik da puntiazko mailako laborantza. Da esperantza, Nikola ikusten dut, esperantza da zuretzat? Eta nolaz dira gure ikusterat etortzen diren beheretik, ez dira denak iritarrak, bat dira laborariak ere egiten denak, Frantzia beheretik eta nolaz dira xoratuak, nolaz atxikiat dugun hemen, nolaz atxikiat dugun ono, holako estatu honean kanpoa, eta jarritiat dira, nun meitzaz bai bada, ordean, eskutan dugu ono, berriz beti ez dugu ono, eskutan dugu, askida joitea eta mendi erritarat kasik goro joanago eta edo jotira. Nik, aldudeko baian, ez tentu gainotan, ahneiko gainoetat, behor behirat joiten zira, ikusgarri dira, jendek nola atxika duzten. Bazterrak, bizia eginez, deuzet faltarik gabe. Beste gauza oak batzu egiteko? Ez, nahi nukera gazego izan, berriz azteko. Lan horietan. Mil esker anitza, Jojo. Deuzetaz.